Arrautzak, patatia, olixua, gatza eta betiko eztabaidatan sartu gura barik baita kipulia be. Horrei dia patata tortilla bat egiteko biharrezkoak dian osagarrixak. Ez dia asko, kontua da, zela uztartu izan be. Uztartzeko moduan arabera, patata tortilla arrundu bat inalda, norberak inaldauena, edo Euskadiko onena. Eta hain zuzen be, Bilboko Txintxirri tabernan egiten daue Euskadiko patata tortilla onena. Tabernia Bilbon dau, baina bertako sukaldarixa debagoien darra. Ara maixokoa dugu. Andoni Barguren, lehenko eta behin, zorionak, bi aldiz gainera izan be, Euskadiko txapelketan bi kategorisa dauz, eta bixetan zeuen tortilla honena. Bixetan irabazi du, bai. Bai pikantien da, bai normala, o tradizionalien. Tradizionala zuk, kipuliakin hori bai. Beti, bixek, bai pikanti eta bai normala, bixek kipuliaz. Zer hartzen da hau? Zer hartzen da, basari bikoitza hau? Hombre, a ber, ez gen espero, eta egiz izan pozik. Osa, guretzako errekonozimentu azken 7 urte hostien, gauza politxe da. Oindala 7 urte, zabaldu ze behin taberna hau, eta lehenengo aldixa da, ezta? Parte hartzen duzuen eta irabazten duzuena. Hori lorpena, ala? Azkenien, izan zutena, obra bat ingauzuko aldien, horrepe lagundu duz tapurtzo bat presentetan, ez? Aurretik ezin izango gen gero erantzun. Horren mesete tortillakin, eta eskata txikine, bakarrio zuriketako makina bat, eta horrepe laguntzezko. Beria lehenko berba, gaur egun zenbate tortilla egin duzuen hemen, sukalde honetan. Zela izan da, ez? Euskadiko txapelketa irabazteko bide hau, horretik Bizkaiakoa irabazita. Hori da, bai, izan zan hori, lehenko izan da Euskal Herriko semifinala, Euskal Herrikoa urkesteko, eta guk irabazigen Bizkaikuen gatu ditzen lehenak, eta hortilla Euskal Herrira. Eta zeretan animo zinain aurten parte hartzera, 7 urte eta gero? A ber, animau, hor dau pertsona bat, Rafa bera da kritiko gastronomiko bat, eta ibili jat atzetik ibili jat presentate eta presenta. Eta nipe apurtxo bat organizau arte hau ezin izen dut egin. Orduen berak animau duz, eta horreitxik presenta honaz, berak animau bastien. Esan dugu, ezta? Irabazi duzula tortilla patata nolabait tradizionala, betikoak, kipuliak egin jozuna, eta beste bat ja gehigarrixakin, ezta? Zuk zer zein ja aurkeztu duzuna edo? Zuk dugu Rioja piperra, hau alerria Riojana, eta gona pikantie, nahiko pikantie da, deitzen gauena da birrinju, eta bertan tortilla barru ezartu. Osa, mezkla dutxen du, ez du gartzen gainetik. Osa, dara barruan egoten da. Osa, tortilla jaten duzunien dauko potentzia dauko pikantia. Eta zuek barran bi horreik zerbitzatzen duzu, ezta? Ez daku guaixau. Ez, azkenien ni ustaga barrio egoti nahiko alba nahiko momentuko, ez? Azkenien tortilla eta asko bat askero beti dago bat ez dena salduko. Salduko dena bat bestia nio guaixau, orduin nahi bi eukitzi eta aldan egin tortillak izeti barrixek, ez? Bai, ez, datorrenak tortilla inbarri bat. Aldanien bai. Tortillak egiteko modu asko badauz, batzu izikutxo guztietxako, beste batzu likido gehiagokin, zuriak, zelakoak dira? Gutiek ez di osikuek, ez. Arrotza asko biltzitsua, orduan 15 arrotza inguru daz. Orduan tortilla ez da bape ziku, ez. Horbe, badauz joerak, badauz tendentziak, badauz modak? Bai. Ongo tendentzia, baina konkursuetako tendentzia da arrotza askoaz. Osa, zikuek ez. Zikuek ez dira baten. Sarreran esan du, tortilla bat egiteko osagarrixak printzipioz ez diala oso komplikauak, ez dira komplikauak, ez dira asko. Horreik zela uztartu da, nolabait truko edo magia hor dago, ez da? Zure kasuan, zein ja Euskal Herriko tortilla honena egiteko gakua? Hombre, a ber, nik ibiltzeko patati, uste dut, azkenin generu, ez? Bai, patata hona, arrotza honak, dano dakigu tortilla zelan itxenda, baina gero generu hor, uste dut, importanti dela. Gure kasuen, ibiltzen du arrautza kanperu ediz, kolore bastante laru dauki. Patati da burgoseku da, ez da arabarra, ni arabarra izenarren, ez da arabarra. Baina txaketero baita, hemen inguru ondoko edi, orden, hauizu. Eta hori, azkenin hori, eta gero zuonak, potentzia da, egasa, nik uste gaza horrepe laguntzen zu. Zeube, fango zinean, ez da, bilak esku hartzen nolabait esateko? Bai, 7 urtien pentsau zenbat tortilla. Tortilla asko. 7 urtien ordena horiek izan esku, baina gabitzi 30.000 inguru,
30.000, igual gehiago, seguramente. 30.000 tortilla ingo zuen. Badia batzuk. Asko, orduen azkenin truku hartu. Eta hor, gainera okerrezpaldin banau, Sarixa, indala pare bat aste dola emunotzuen, eta igarri dozu, ez da? Igarri dozu aldia. Aste hau lasaitxu du guretzako goetoz, aurreko gaztien bat Zubisekin eta Atletico partidu egon zen Bilbon, maiatza bat, eta lan asko gozan. Baina, derrepente torre jakun bapatien, eta, erantzun gen ondo, uste ondo urte jakule dana. Eta aste hau hasi du lasaitxu hau. Baina, aste burure zain, uste dut ingule lana. Zenbat urte urteten dira sukalde honetatik? Ontxe gabitz, ni uste dut, pasako gen, aurreko gaztien egon 80 inguru. Azte honetan bajatu ina purtsua, 70 artien ibrikoa. Eta hori, patata kilotan, arrautzatan zenbat da? Eguneko zenbat da hori? Saku egiz 25 kilokuek, egunen txintxua 3 saku edo. 3 saku? 3 saku, eta arrautzak 1000 inguru, 1000 inguru. Eta hori dana antolatu behin biako da, ez? Sukalde honetatik hori bai, zezuek tortillak egin dituzue, baina egin dituzue baita, bestelako pintxoa, bestelako kartego bat. Barrako pintxu egitutxo, niko barra simplia, ez dago ez da, betiko taberna bat, ez? Eta gero errazinu dugu, niko tradizional bai. Ensaladia, kroketak, dara etxin diekuek. Gero alkatxofak, salami mortzille. Horre gauzak. Eta hori dana, hemendik urten da, sukalde honetatik. Koreografien biako duzu ez da, hemen igoltezen bi lankidiok. Ondo arreletanga. Txapelketia edo lehiaketia bera, etzan izan hemenin eta gero aurkeztu, baizik eta garberan, ez da? Han sukaldu, zela gogoratzen duzu eguna bera. Ze, karo, ez da hori izango zure inguruan eitia edo... Niko lasei joan itzen, egize da geroan bertan, da, leku esan apurtxoa hori supermerkako bat, ez? Denda inguruen eta jentearen aurrien. Egize hasieran izan zela apurtxoa hori, ez? Zuek, diferentiek, esku hartu arte. Egize izan nahiko ondo, ondo jirau zinen. Hasieran, leheko txoke hori, baina... Etxetik kanpo jokatu dabe ondo. Azkenien gero, egun dana bi tortilla itxeko. Justo hemen igual zailo, nire norberan zuek eukiarren, eta berrogoi ataratzi eta ondo urteti, eta berrogoi o irurogoi ataratzi, eta gana ondo urteti, hori galdetu binotzu. Nire zago zailo, hori da, gauza bat da, danok inaldugun lehenengo tortilla hori ona urtetia, eguneko 46 garrena egona ikia. Zaborek ez da hartzen, azkenengo goia zaborek ez. Gazixe, o gatzbarik, o zean urtean, ez dago. Kejari bentsat ez duzuk iten, ez da? Daneti dago, ez bentsa, lanan guztiako ez du ditzen. Azkenien batzuk guzti da, tortilla oso gutxin da dago, eta gure tortilla holan da, ez? Claro, horra, azkenian... Hori norberan guztu da, baina, ez dakit. Horo gorrien ez, horo gorrien jenti guztako, klientela oso ona gogu eta gustora. Euskadiko patata tortilla onena jaten ari zara, bazenekin horrela zela? Gaur bertan jakin dut, lankideak esan didalako hemen dagoela Euskadiko tortilla onena. Bagoazen bertara. Merezidu saria? Merezidu saria, oso atsegingarria dago. Likido askorekin bezala dago, zuri gustatzen zaizun moduan? Zuku asko du, patata ondo eginda, egia esan oso ona. Zeube hementxe hilaran Euskadiko patata tortilla onena probatzeko. Ona da. Oso ona. Bai, ni beti hemen inguruen ibiltzen izanean, beti hone etortzen naiz, porque tortilla onena da, eta beak ez hora garredia gaina, eta gaina produktua bezala onena janbier da. Hori da, ez? Egin jatekotan, ona izan deixen. Bai, ni bai. Eta zer dako onena izateko? Ez dakit, esku badan sukaldekuana, ez dakit zer, baina ez oso tortilla ona jau. Eta uste premilua ere oso merezituta irazeula gaina. Super ona, super probatzeko aukera ona, eta Euskadiko ez dakit igual hoberena izango den, baina oso ona da. Onenen artean behintzat bai? Bai, hori bai. Nik esango nuke baiet. Patatero gara, así que tortilla badakigu zedan. Andoni, onarteko bidia, ez? Zezu esan dugu, aramaixokoa zeiela, sukaldaritzek hasi zeben, okerrezpan hau. Imaginatzen zeben zeure burua Euskal Herriko tortilla honen aiken. Ni gaina hasi nintzen, ni kooperatiban egon nintzen, 10 urte. Pixi 10 urte. Eta gero 27 urtekin egon nintzen Donostiara eta... Eta orduan esan zen, sukaldaritzek. Bai, tortilla gitzen egon nintzen egun denen espero, ez? Hori ino ez da espero. Da buena hartzen dut, da zeko. Zuzeu, basara tortilla salia, uste nixatzu?
Bai, ez du asko gaten, bai. Bai, ez igual hemen No, ja asko, janen. ez saturauta, ez da? Ni hortizik erren nagoeten tortilla gaten. Eta hori, eta Euskal Herriko tortilla honen egiten dauena gero oso kritikoa da beste tortilla batzu probatzen dauenean. Bueno, a ver, ni azken, izan proba bitxitxo beste batzuk, eta, bueno, a ver, nipen nire joera dauket, ez? Azkenien nire dauket nire gustatzen gaten gauzak, ez? Ba, itxu hau, gutxi hau. Kritiku, ez dakit, norbera bere eskua dauko, eta, bai, ni, hombre, kalidadi guztako. Euskadiko tortilla honen hain ostian, Espainiako txapelketara joango zen, ez da? Hilabete batzuk geratzen dira ordurako. Ba, urrian da, urria bostien uste dut dela. Eta ordurako be berdina aurkeztuko duzu. Bai, asmoeda igual asko, tio. Osa, ez daku aldaketa hundi, aleginduko gara purtsu bat igual limetan tortille bera, baina bestela, osa, presenta hon bigare daukunakin. Eta, han zaukera ikusten duzu? A ber, han ikustu saltxua dela. Osa, azkenien Espaia mailan tendentzia da Galiziako tortillan, Galiziako tortillana, osa, Betanzoseko estilo hori. Zer ez da egiten dako, kuriosu da ez? Diez askoz likidu hauek, askoz likidu hauek. Guriek niretzako nahiko likidu die, baina eske ari die gehiago die. Bai. Bueno, bai, ikusiko, gordan zer. Bai, ikusiko, a ber, angua beste historizioa izango da, txeki. Bukatzaldea. Betiko eztabaida esaten da, kipuliakin bai edo ez, gu gaur eztabaida hori alde patata tortilla, zure kasuan. Noiz eta edateko zerekin lagunduta? Ze horbe badauz, entzun ditugu teorixa diferentia. Bueno, ez dakit, ni goziaz barraz goizien tortilla hon bagatide, ez? Ba, ni tortilla guztiaga darrau batekin, igual, ez? Darrau batekin. Kafia ez da ez. Kafia guztiaga kafia utze eta bakarrik. Ez dakit, bai. Bueno, horrekin geratuko gara. Andoni Ibarguren, eskerrik asko, gaur hemen hartzearren. Ikusi dugu hor badauela, tortilla bat erdi. Bai, horre ontxe zube mugitze torre. Itxiko zaitugu, Andoni Ibarguren. Eskerrik asko, eta zanako, sorionak. Ainona balin bada, gehu bezin fan Bilbotik, Andoni Ibargurenek egiteko patata tortilla probo barik. Ia. Bai, ondo mereziuta.